entrenamendu horren aurreko beroketa. Hainkak berotzen, mobilidad artikularra, eskuk mokorrera, hainka bat atzin, bizkarra zuzen, zor bat agertu, aldatu bestera, hainkak batu, eskukin lagundu, aurrera bi, hiru, lau, bost, sei, bi albora eta erdira, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, borobiak aurrin, bi, hiru, lau, bost, sei, aldatu, atzetik aurrera, astiro, borobia, bi, hiru, aldatu, bat, bi, hiru, aldatu, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Hainkak zabaldu, apur bat, askatu, bat, gora, bi, gora eskumaki bakarrik, hiru, lau, bost, sei, eskerrakin gora, bat, bi, astiro, hiru, lau, bost, sei, eskumakin gora eta zabaldu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eskerra gora eta zabaldu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, azkena, hainkak zabaldu, ukandu gora, bulu erdixan, hor, ba, hor, ba, eutzi, jarraitu, eskatu eta buru bat, esko bat, gora eta kambio, ba, hor, sorbaldak, oso motz, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, aldatu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ba, bisekin, motz, oso motz, eta atzera. Ba, arnasketa zaindu, bat goixan besti behian, eskuma, eskerra, eskuma, eskerra. Oazen. Eskukin kanpora, hori da, ukandoak goixan, zorbaldan parera, luze eta zabaldu. Eskuk goixik bera, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Eskuk zuzen, hor, ukandotik eta gora. Gorputza gertu, bizkarra zuzen, eskatu apur bat, esku mokorrera, bera eta gora, hori da astiro, bi, arnasketa zaindu, hiru, lau, bost, sei, albo batera zein bestera, gorputza beti geldik, eta eskerra eskuma, bat eskerra, bi eskuma, hiru eskerra, lau eskuma, jarraitxo astiro, eta hon, aktibo apur bat. Punta punta, saltoka astiro, arnasketa zainduz, boteka, hinkabisek batu, batera, hor, gorputza oso aske, eta puntekin, gorputza oso aske, eta puntekin, beste bat, oazen, hor, oinez, korrike, oinez,
edota korrike. Venga, aktibo, oazen. Zabaldu itxi, zabaldu itxi. Zabaldu, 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 oazen. Askatu apur bat, berriz. Bat, bi, esku gehitxu, zabaldu eta itxi. Beso zeinainka. Ba. Ba. Oso ondo. Gaurko entrenamentua. Lehengo blokea taba bat, 30 segundu. Eta bigarren blokea 3 itzuli edota 5. Hau pasuek. Kasu hontan tabata zabaldu besoak zabalik eta sarratu. 30 segundotan zaindu arnasketa, gogor beso horiek, gertu, vale, 10 segundo, skipping, belaunak erdibidera, gertu, ba, 30 segundotan, mantendu hor, erritmo bat hartu, hartu arnasa ongi, mantendu, vale, arnastu, berriz jumping jacks, 3, 2, 1, gertu, ba, guazen, oso zabal, besoak gogor, 30 segundotan. Venga, segi. Vale, 10 segundotan, ultra barin bat, beti eskura ura, 3, 2, 1, venga, guazen. Mantendu hor, gogor, ritmo bat hartu, arnasketa zaindu, guazen. Gertu, bale, nahiko. Venga, 10 segundotan, askatu apur bat, berriz, jumping jacks, beste 30 segundo. Eskua batera, gogor zabaldu, hor. Ba, arnasketa zaindu. Venga, segi, guazen, oso zabal, besoak gogor. Venga, 10, askatu apur bat, gertu, 2, 1, venga, guazen. Hartu ritmo bat, eutzi hor, arnasketa zaindu, segi, guazen. Oso ondo. Hau pasuet. Minutu bat lasai. Alba da jarraitzu oinez.
Eta jarraitzuko bigarren itzuli hori eitzen, zelan ez, ura beti eskure, aukeran beti, tragoka. Bueno, hemen atorroztabe, bigarren bloke hori eitzeko asmokin, ariketak burutuko, azalpenaz, lurren entzunduko naz, ez guk egoki, ez oso aurrin, ez oso atzin, egoki jarri, erdirarte, askatu bat, erdirarte, askatu bi, ezin bada holan, belaunak lurrin, eta jarraitzu bardine eitzen, ariketa bardine. Askatu eta push. 12 bider izango da lehenengo ariketa. Bigarrena. Bizkarra zuzen, lurra ikutu, salto. Bizkarra zuzen, belaunak zabaldu. Orpoak alkarri ikutzen, eta gora. Hirugarren ariketa. Utzi jausten, bat, bi, hiru, lau, push, up, eta gora. Berriz, eskerrakin, bi, hiru, lau, push, up, eta gora. Bi, hiru, gelditzu, hau ezin badotein push hori. Bat, bi, hiru, gelditu, eta gora. Gertu, hiru itzuli, level 1, eta keixa nahi da benak, 5 itzuli. Gertu, guazen, bat, bi, gora, hiru, amar, bi askanak, bat, bi, oazen gora, hop! Venga, igelan salto hori, horpuk alkarrik utzen, belauna kanporantz, ikutu, bat, gora, bi, hiru, bi askenak, bale, venga, oinez eitzen, utzi jausten, bat, bi, hiru, lau, push, gora. Bat goxan, eskerrakin. Push, gora. Bi, hiru askena, push. Venga, oazen berriz. Ezin bada holan, eta bestelan luze. Bat. Bi. Venga, bi askenak. Eta gora. Horpok alkarrik utzen. Punta kanporantz, bi, hiru bizkarrak zuzen, arrasketa zaindu, oinez, heldu, push, gora, bat, bi, hiru, lau, heldu, gora, ezin bada, plantxan, flexinoi gabe gelditzu, eta gora.
Venga, hirugarren itzuliz eta azkena. Guazen hor. 2, 3. Oso ondo guazen, 2 azkenak, 1, 2, gora. Hop! Horpok alkarrik utzen, belauna kanpora, bizkarra zuzen eta salto. Guazen, hirugarren itzuliko azkan pausu gehitzea, hau bazuek. Oso ondo, gaurko geinde, beste egun bat. Bam! Eta hon bakizue luzatzeko bideo hartu eta jarraitzu luzatzen lasaitzasun egoera. Hon lasaitzeko egoera horretan, eskuk kokotera, bizta beti gorantz, ukonduk gora, arnasketa hartu lasai, eta bota luze. Gurutzatu, ukonduk alkarrik utzen, alegindu, arnasketa hartu lasai, bota luze, berriz gora, oso astiro, askatu, helduta, bota arnasa, hartu aldaketa horretan arnasa, helduta, berriz bota, hartu lasai, bota luze. Gurutzatu atzaparrak, boiri bildu, jarraitzu luzatzen, hartu arnasa, eta gora. Hartu arnasa, askatu, berriz bera, eta biribildu. Jarraitzu luzatzen, hartu arnasa, berriz gora. Hor. Venga, aldatu, lodixe gora, besoa berantz, bizkarra beti zuzen, vertikaltasun hori mantentzen, hartu arnasa, aldatu, hartu lasai, bota luze. Ukandoakin gora, eutzi hor, hartu arnasa, eta aldatu. Eskatu apur bat, zabaldu, besoakin gora, jarraitzu luzatzen gorantz, jarraitzu luzatzen, hartu arnasa, eta albora. Bota luze hor goitxik, aldatu, hartuta, bota arnasa, luzatu gora, eta albora. Berri zainkak, hormaki lagundu, bizkarra zuzen, vertikaltasun hori mantendu, nahi bada, aske, eskoat mokorrin, koarrizepsa luzatzen, hartu lasai eta bota luze. Aldatzen dut eskuma eskerrakin, berriz bizkarra luze, sorbaldak geldik, hartu arnasa, kolpe, eta bota. Hartu lasai, bota luze. Gurutzatu bizkarrakin zuzen,
besokin, eskokin lagundu, aldatzen dut, gurutzatuta atzerantz. Bizkarra berriz zuzen, oso zuzen, eutzi hor, batu hainkak, hartu arnasa gora, segi hartzen, eutzi, fuerte bera, berriz, hartzot arnasa, biribiltzen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, oso ondo, askatu horrapur bat, hau pasue.